Nafarroan euri jasa handiak bota zituen asteburuan, bereziki iparraldean Baztanen eta Portzirietan euri jasek uholdeak eragin zituzten zenbait tokitan, baina suhiltzaileek eta bertako voluntarioek egindako lanari esker ez den aparteko kalterik izan. Horri buruzko azalpenak eman zituen atzoin zuzen ere Javier Remirez, Nafarroko gobernuko presidente ordeak, eta adierazi zuen euria oro har ondo etorria izan dela, premia badagoelako. Dena den euriteek eragin ditzaketen kalte pertsonalei eta azpiegituretan eragin ditzaketenei adi daude Nafarroko gobernuan adierazi zuenez. Apirila bereziki lehorra izan da eta euriak on egin du, baina adierazi zuen adi egongo direla aurreikuspenek diotenari. Pirinio Atlantikoetako departamenduak ere alerta laranja ezarri zuen larunbatean, Urdazuri ibaiaren arroan euri zarra egin zuen larunbatean, baina iganderako urak bere unera etorrita zeuden. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan urtegi nagusien maila igo egin da. Azken egunetako euriteen ondorioz izan ere Gasteiz eta Bilbo hornitzen duten Arabako Uribarri Ganboa eta Urrunaga urtegiek bere edukieraren 75 eta 77 daude. Urren Gipuzkoako Añarbe urtegiaren kasuan berriz guztiz betetzear da 89ko edukia. Hala ere oraindik ez dira iristen aurreko urteetako datu metatuetara, izan ere azken 3 hilabetetako lehortearen ondorioz betetze mailak azken 10 urteetako batez bestekoaren azpitik jarraitzen du Udane Arbeo. Eguraldia nahiko zoro dabil azken aldian, apirilean geunden garairako bero handia egin zuen eta aurtengo lehen lehortea pairatu zuten zenbait laborarik. Etzen euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora, Erribera aldean dagoeneko zerealen uste galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari zen, azken 6 hilabeteetan batez besteko baino 140 euri gutxiago egin du. Baina egoera bestelakoa da orain, lehortetik eurite eta uholdeetara igaro gara. Ipar Euskal Herrian esaterako herri urretxe eguraldiek baldintzatuta egin zuten. Euri jasa izugarriak pairatu zituzten asteburuan. Nafarroan ere batez ere iparraldean Baztanen eta Portzirietan gogor bota zuen, uholdeak eragiteraino, baina ez zen aparteko kalterik izan. Azken egunotako euriten ondorioz baina urtegietako maila hobetu da apur bat. Naiz eta Nafarroan egoerak kezka eragiten jarraitzen duen ur maila 60tik behera dagoelako urtegietan batez beste. Esako urtegian eta Aiotzen adibidez edukieraren erdia dute beteta gutxi gora bera. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz azken hamarkadako batez bestekotik bera egon arren ur hornidura bermatuta dagoela iritzi du ura agentziak. Bilbo eta Gasteiz urez hornitzen dituzten bi urtegiak bestalde, Uribarrik eta Urrunagak edukieraren 75 dute beteta. Gipuzkoan 89 dago Añarbe esaterako. Honekin politika arlora salto, maiatzaren 28an hautatuak izaten badira ere Euskal Herria Bilduko 7 hautagaik ez dute zinegotzi kargua hartuko aurkeztu diren udalerrietan. Hori hitzeman dute gaur plazaratu duten gutun batean. Azken egunetan COVID Euskal Herriko terrorismoaren biktimen kolektiboak egindako salaketa bat tarteko eztabaida politikoaren zentroan izan dira koalizio abertzaleko 54 hautagai, etako kide izan zirelakoan kondenatutakoak. Bereziki gutuna idatzi duten 7, haiek dira odol delituak egozten dizkieten akadi. Y este pueblo les barrerá con votos a la extrema derecha y al fascismo. Y cada vez que dan por perdidas las elecciones, que es lo que les va a pasar el próximo 28 de mayo, siempre utilizan el mismo argumento, que es el de ETA. Ahaztea eta desmemoria zeharo bidegabeak dira indarkeriaren biktimekin. Horrela, ulertu dugu guk beti.
oraingoetan oso garrantzitsua baita. Ez da bardin batzueri edo besteari emotea, ez da bardin etxean gelditu. Eta honekin Nafarroara joko dugu orain, hauteskunde kanpainaren bueltako azkenak gure ganatzeko prest baita Iruñan Leire Martinez lankidea. Eguerdion, Leire. Berdin, Karol, pasan hortzegunean arratsean hasi zen hauteskunde kanpaina gunean, eta Nafarroan, asteburuan hainbat gauza ekarri dizkigu. Alderdi guztiek agerraldiak egin zituzten Nafarroako hainbat tokietan, eta azpimarratzekoa da, alderdi gehienek izan duten jarrera edo aurkari bat bilatu dutelako kanpaina mezuetan. Beraz, erran dezakegu alderdien norgehiagoka izan dela asteburuan gurean. Markesinak, Bilabesak eta Hiriko Hormak hauteskunde kolorez daudeia da Iruñ herrian eta Nafarroan. Pasaden hortzegun arratsean ekin zioten kanpainari alderdiek, baina asteburuak hainbat ekitaldi eta zer errana ekarri du. PSOEko txibitek UPNeko bozkatzaileei dei egin die ari bozka emateko. Muchas personas que en alguna ocasión han votado a UPN saben que el Partido Socialista defiende Navarra y es un partido situado en la centralidad política, sin estridencias, con lealtad institucional, siempre defendiendo los fueros. UPNek aldiz EH Bilduren kontra egin du. El resto de las formaciones políticas son una franquicia de sus marcas en Madrid o en Bilbao. UPN no. UPN no depende de nadie, es el único partido que toma las decisiones aquí. Un gobierno del Partido Socialista con Bildu que va a generar más deterioro y más retroceso en Navarra. Eta Bilduk aldiz, UPNeko espartzaren eta eskuinaren aurka jo du. Vosotros, vosotras, sois los mejores, las mejores jefas de campaña después de Esparza, claro está. Gero Abaiko Uxuek PSOEren kontra egin du eta adorea eta balentria eskatu dio alderdiari. Y nos hemos encontrado con que socios de gobierno, socios parlamentarios también, se acochinan un poquito cuando hay que plantar cara ante Madrid. No lo vamos a hacer, no lo vamos a permitir. Alderdien norgehiagoka maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeetarako. Eta hauxe entzun da Leire hauteskunde kanpainan kokatuta baita ere, Euskal Herrian euskarazek alderdiei eskatu die ez atzeratzeko gehiago Nafarroan euskara ofizializataren auzia eta behingoz onartzeko lege berria zer gehiago dakigu. Erranduzun gixan, Karol, pasaen larumatean Euskal Herrian euskarazek manifestazioa egin zuen eguerdian Iruñako karriketan eskatzeko behingoz lege berri bat eta onartzeko euskara ofiziala izan dadin Nafagora dezagun zonifikazioaren legea ezarrita dagoela orain arte eta orduan eskakizuna da lege berri bat. Manifestazioan 100 lagunek parte hartu zuten eta arrakasta itzela marratu dute. Eta hemendik aurrera alderdi politikoei eskatzen diete aurrera pausak lege berri bat egiteko. Eta uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdia izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarrorumi ezetz benetan euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozatza da euskara legearen mapaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Ondo da, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa Leire, adi jarraituko ditugu aipatutakoak, eskerrik asko eta hurrengora arte. Deus eta zaio.
Eta gauzak horrela arabaragoa orain martxoaren 3ko memorialaren fundazioa datozen egunetan burutuko da Gotzaingoak eta Eusko Jaurlaritzak desadostasunak sortu dituen estatutuetako puntua adostu dute azkenean eta Nerea Gartia lankideak emango dizkigu xehetasunak jarraian. Gotzaingoak fundatze estatutuen onarpena atzeratu zuen. Zioenez, jaso zituen azken estatutuak zenbait aldaketa jasotzen zituzten, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa zen berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialisteekin. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte Lakuak, Gasteizko udalak, Martxoak 3 elkarteak, Memoriagarak eta Gotzaingoak. Maiatzaren 11an, Juan Carlos Elizalde Gotzaina eta Nerea Melgoza sailburua bildu ziren puntu horren aldaketa eztabaidatzeko eta argitzeko. Bilera horren ostean desadostasunak desagertu ziren eta prozesuak aurrera egin du. Gauzak horrela hurrengo egunotan Martxoak 3ko fundazioa erregistratuko da. Eta horren geratuko litzatekena izango litzateke batetik patronatoa osatzea ez, bai Memoria Gara eta Martxoaren 3aren aldetik, bai instituzioen aldetik, eta bestetik Martxoaren 3ko elkarteak gogorarekin hitzein duen konbenio hori sinatzea, bengoz lanean hasi ahal izateko eta proiektu hau aurrera eraman ahal izateko. Bestalde, beste tramite batzuek ere aurrera egin dute. Gasteizko udalak Martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Partzelazioa proiektuak aurre ikusten dituen lursail bereizietan, elizaz gain, hainbat egiezin daude, hala nola Koldo Mitzelena, Odonda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoaren 3ko memoriala baina ez da Gasteizen eraiki gura diren proiektuekin azken hilabeteotan izan den ezbai bakarra. Arana klinikak ospe handia hartu du errefuxiatuentzako zentroa bihurtuko dela iragarri zutenetik. Badain justu Arabako Aldundiko makila eskuratzeko lehian diren hautagaiei galdetu diegu hontaz badi. Guk argi daukaguna da, gure eredua oso eredu berezia dela. Azken finean, guk ez dugu makrozentroetan sinisten, guk nahi duguna da oso arreta espezializatua eta individualizatua izatea errefuxiatuekin eta migranteekin, eta horren aldeko lan egingo dugu. Guk beti adierazi izan dugu horrela, gure eredua, euskal eredua defendatzen dugu, euskal ereduaren adierazgarririk nabarmenena da individualtasun hori eta atentzio harreman zuzen hori eta horren aldeko lana. Errefuxiatuek eta are gehiago orain Ukrainiako gauziarekin ikusten ari gara, behar dutela zerbitzu sendoak, zerbitzu integralak eta kalitatezko eta zerbitzu duinak. Aranan dagoen erresidentzia edo eraikin hori aproposa da, doikuntza hori edo erabaki hori Europar Batasuneko estrategiari lotuta dator, Espainiako estrategia, refuxiatuei atenditzeko estrategia hori Europar Batasunaren estrategiarekin lotzen da. Euskadi mailan tirabirak egon ziren, nire ustetan EJ-PNV-ren ordezkariren batek oso deklarazio txarrak egin zituen, okerrak egin zituzten, nik uste okertu egin zirela, baina hori nik uste bideratu egin dugula, adostasunerako esparruak bilatu eta lortu egin ditugula, eta espero dugu, normaltasunez, Aranan, errefuxiatuei zerbitzu duin eta integral eta solidario bat emateko aukera izateak. Guk betidanik izan gara harrera herrialde bat eta jarraitzen. Edo saiatuko gara jarraitzen izaten, ez? Horretarako ezin dugu zentralizatu leku batean gauzak baizik eta deszentralizatua.
Harrera, pisuetan, eta sartu pertsona horiek etortzen direnak ona behartuta, gu harrera polit eta hundi bat egin behar dugu, eta horretarako zerbitzuak bermatu beharko ditugu, kalitatezkoak eta publikoak noski, baina ez getoak sortzen, baizik eta diversifikazioa eta herrian edo herrialdean banatzen, ez? Así que gu beti pertsone horien alde eta noski zentralizatu gabe. Egin behar duguna lehenik eta behin da etorkinak pertsonak bezala tratatu. Eta argi dago egiten ari direna plan horrekin da bakarrik baztertzea eta horrela ahaztuta edukitzea. Etorkinekin behar duguna da plan publikoak eta batez ere kokatzea, baina ez modu periferiko batean, baizik eta gizartean sartu ahal izateko metodoak eta ideiak. Eta noski, ezin da izan beti gauza bera. Etortzen direnean eskina batean utzi eta aurrera. Hori aldatu beharra dugu. Bestaletik trantsizio energetiko eta klima aldaketaren lege proiektua aurkeztu berri du goiz honetan Eusko Jaurlaritzak, bada berriztagarrien afera puripurian da Araban baitaren bereziki eolikoekin lotutan eta horixe galdetutan alaxe aritu dira Arabako hautagaiak aipatu gaiaz. Aldaketari aurre egitea eta horretarako energia berriztagarriei buruzko edo inguruko proiektuak martxan jartzea ezinbestekoa da. Klima aldaketa ez da etorkizunean izango dugun zerbait, klima aldaketa gaur egun errealitate bat da eta aldundiak horiei aurre egin behar die. Eta nik uste dut subiranotasun energetikoa izan behar dugula eta energia guk geuk ekoiztea ezinbestekoa dela etorkizunean izango ditugun erronkei aurre egin ahal izateko. Ez daukagu denbora galtzeko tarterik, ez daukagu dudarik eta dudetan sartzeko denborarik. Energia berriztagarrien aldeko hautua sendoa izan behar du, lidergo publikoa argia izan behar da, eta bateragarria egin behar dugu trantsizio energetiko hori lehen sektore primarioan edo abeltzaintzan, nekazaritzaran badakigu badaudela gertakizun eta klima aldaketak ere eragiten dituen efektu eta kalte horiek bateratu egin behar ditugu, pedagogia soziala ere lagundu egin behar dugu ere, neurri konpentsazioak ere bilatu behar ditugu, baina energia berriztagarrien irekiera hori eta aldeko hautu hori horri ezin digu. Erronka handienetariko bat da trantsizio energetikoa, ez? Horretarako zer? Orain dela 2 urte Araba Zero Karbono aurkeztu genuen EH Bildutik, eta Araba Zero Karbono helburu nagusietako bat izan zen Araba eta herrialdea deskarbonizatzea 2050 urterako. Horretan gaude eta edozein moduan ezin da hori egin. Eduki beharko ditugu argi eta garbi zer egin behar dugu. Alde batetik deskarbonizazioa hori lortzeko konsumoa murriztu behar dugu, nahi eta nahi ez. Beste aldetik efizientzia energetikoa aurre edo egin beharko dugu, adibidek komunitate energetikoak martxan ipini beharko ditugu, eta hirugarrena argi eta garbi dago, energia berriztagarriak bultzatu beharko ditugu. Baina ez edozein modutan, hori ere argi daukagu, ez? Zergatik, orain arte PTS, Plan Territorial Sektorial, ez da argitu, eta alde batetik edo bestetik, heltzen ari da proiektu desberdinak, eta atzetik edo ez dakit nola esan, por la puerta de atrás ateratzen ari dira proiektu horiek, eta hori ezin dugu onartu. Guretzat importantea da energia berriztagarriak biodiversitatea zaintzea, bestela ezin dugu onartu, demokratizatu modu batean izan beharko da, eta noski herritarrei galdetzen nondik eta nora, eta kontrol publikoa ezin dugu ahaztu. Argi dago nire ustez landu behar duguna dela energia berriztagarriak, baina beste logika batetik, hau da, logika publikoatik. Interesak eta onurak jendearen txat joatea eta ez interes pribatuetatik garatzen den logikatik, orain arte egin den moduan. Beraz, noski modu ordenatu batean landu behar dugu hori eta garatu behar dugu energia berriztagarriak, eta noski egin behar duguna ere da orain arte kontaminatzen ari diren enpresak, koto bat jartzea eta gehiago kontrolatzea zerik.
Laster izango dugu aukera Arabako hautagaiak bestelako gaiez hitz egiten aditzeko lehenago, baina bada besterik gurean ekainaren 3an Uribe Kostako etxera eguna ospatuko da Berangon. Egitarau zabal antolatu duten eta horixe zehatzeko kameraren beste aldean dugu Jon Ortiz, etxera eguneko lantaldeko kidea. Eguerdion, Jon. Eguerdion, bai. Tira, sakabanaketa bukatutzat eman da, Euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespen neurriei bukaera emateko lanean da orain Euskal gizartea, aro aldaketa batez hitz egin genezake, hortara iritsi zen ere ez, presoekin lotuta ikur aldaketa, orain etxera egunak antolatzen ari zaretean eta hemen Berangon ekainaren 3an izango da, konta eguzu Jon zertara torritzordu hau. Bai, ala da, ez da, badakigu aurrera pausu asko emon direla preso politikoen inguruan, guk adibidez eskualdean dispertsioarekin amaitu da, ez daukago isolamendu egorarik, ez dago lehenengo gradurik ere ez, eta bai uste dugu aurrera pausu horiek herri ekimenei esker, mobilizazioari esker eta erakutsien elkartasunari esker eman dela. Hala ere, aipatu esun moduan asko dago egiteko ere ez da, badakigu oraindik ere salbuespen neurriak aplikatzen zaizkiela presoei, adibidez, graduen erregresioa ez, azken aldian mahai gainean daukagun kontu bat da, eta gero bestetik ere, preso eta ieslariak etxera bueltatzen direnean, kalera irtetzen direnean, behar eta arazo askorekin aurkitzen dira, eta uste dugu, aipatu duan moduan, elkartasunak, herri ekimenak, mobilizazioak, oinarrizkoak jarraitzen izan behar dutela, eta pizkat horren aldarria egiteragoaz, ez? Jarraitu ezagun borroka, jarraitu ezagun mugitzen, oraindik asko dakogolako egiteko. Eta horretarako egitarago oparoa antolatu duzu, eta artean bada mahai ingururik, zein izango da orgai zentrala, edo nortzuk adituko dira hizketan eta zertaz? Bai, eguna mahai inguru horrekin hasiko dugu, eta bertan, presoen eta islarien esparroan lan egiten duten 3 eragile eukiko ditugu, alde batetik etxerat, bestetik sare eta bestetik harrera. Eta, formatu hori eman nahi esan diogu, pizkat, aztertzeko, kronologikoki, nola esan, etxerak adibidez presoak eta zenideak ere, kartzela barruan daudenean zer nolako beharrak, zer nolako arazoak topatzen dituzten pizkate azaltzeko, zein izan den orain arteko ibilbidea ere, eta etorkizunerako beharrak ere. Gero zarek, tarteko bide horretan, aipatu ditugun salbuespen horrekin, gradu regresioak, preso egon eta etxera irten edo kalera irten bide horretan topatzen ditugun zailtasunak eta jorratzeko bideari buruz hitz egingo digu, eta gero azkenik harrerak lehen aipatu dana, ez? Behin kalean egonda, hor ez da lan amaitu, ez gara horrekin konformatzen, eta kalean ditugunean edo etxera bueltatzen direnean asko dira egitekoak ere, behar asko daude, eta pizkat horretaz jongo da. Eta hori bakarrik ez, bestelako hainbat ekimen ere burutuko dira Berangon, zerekin topatuko gara Jon ekainaren 3an? Bai, ekimen ugari antolatu ditugu, adin ezberdintako ekimenak, adin guztiei bideratuak, eta esan dugun bezala, aipatutako mahai inguruarekin hasiko gara, gero mahai ingurua amaitzean, herritik bertso trikipoteo bat antolatu dugu, horren ostean, herri bazkari erraldoia, hori helburua behintzat, herri bazkari handia antolatu dugu, eta gero berriro herrira bueltako gara elektrotxaranga batek animatuko duela arratsaldea, eta gero horren ostean ja kontzertuekin amaituko dugu, ez? Nahiko kartel polita lortu dugu, EH Sukarrak bertan egongo da, Ugerda ere Erandiotik etorriko da, Goratorri eta Goratorrikin amaituko dugu, eta horretik Ainube eta Lehen Lerroa izango ditugu, gainera bakigu kanpotik jende asko etorriko dela kontzertuak ikustera, eta komentatu ere, egunean zehar ere, gurasoak hurbiltzen badira, euren seme alabak
gure gain edo nolabait usteko aukerare egongo dela, eta haientzate jolasak eta olakoak antolatu ditugula. Beraz, guztiak gonbidatzea eta alik eta jende gehien batzen garen gure aldarriaren inguruan. Bai ez, eta gainera horretarako edo parte hartzeko ere sarrera ezberdinak jarri dituzu salgai, oraindik badago aukera horiek eskuratzeko, ezta? Bai, bide ezberdinak dauz horretarako, etxeraguna, berango etxeraguna interneten sartzearekin, nahiko daukagu, gainera formatu ezberdinak, bakarrik Baskarirako tiketa erosi dezakegu, Baskaria gehi kontzertuak, konbo hori ere eskaintzen dugu, kontzertuak bakarrik, umeentzako Baskaria ere hartzeko aukera dago, eta gero bestetik, Uribe kostan zehar, herri guztietan, ohiko tabernetan, kartelean bertan agertzen da ere, sarrera fisikoak hartzeko aukera daukagu. Beraz, jende guztia animatzera parte hartzera, garrantzitsua ikusten dugulako, aro berri honetan ere mobilizazioa oinarrizkoa izan behar dela eta zentralitate bat izan behar duela. Premisa horri helduta hemen utzi behar dugu konexioa, jendea bertaratu dadin deialdia eginda geratzen da, arrakastatxoa suerta dadia Jon, ekainaren 3koa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi esker zuei. Eta horrela iritsi da gurean gaur magaztineko lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaur Agustin Aizpuru izango dugu Usansolo herriako kidea, beraz ez daitezte urruti joan, laster gara bueltan. Kompetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak. Alternatibak badaude eta horietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu. Solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aritu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Garziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri deno topalekua den geltoki honetara. Calambreado, luxasinoi, calmantea, tiro y ahí, calambreado, luxasinoi, calmantea, tiro y ahí, calambreado, luxasinoi, calmantea, tiro y ahí, calambreado, luxasinoi, calmantea. Lekue Domekada taingo euskal kirolen maratoien beso zenite horrek bai eskulue gaizero kauen dio aldo esan botau pagoio zesta punta txorokil bate txingata sega Amabiterdiak heldu direla, iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean. Eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Agustin Aizpuru. Usansolo herriako kidea, baina baita ere une honetan Usansoloko kudeaketa batzordeko lehen presidentea, ondo etorri.
gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, Usansolorekin lotutako azken albistei erreparatuko diegu asteko, izan ere EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Podemosek Espainiako Kongresuan Usansolo herri bilakatzeko proposamen bateratu bat aurkeztu zuten orain gutxi, orain dela 6 bat egun oker ez ba nabil, azkenean bada ez lege aldaketarako proposamen bat, ez? Usansolo herri bezala, ez? Alik eta harinen ikus dezagun, nola iristen diozue, albiste honi? Zelan hartuko dugu, oso ondo gure partetik. Baina esan behar dugu proposamen honetaz 2 urte lantzen gabilela Usansolo herritik. Eta lehenengo egon zan ideia. Gero ideia hori aurrerantza eroan ginen, da zin ginen hitz egiten alderdi politikoarekin, lehenengo Podemosekin, gero Bildu eta PNV-rekin. Horti aurrera, adostu gindun tekstu bat, enmiendan sartzeko, eta horti bai alderdi politikoak begitu duten non edo noiz dan momentoriko berena enmienda hori presentatzeko, eta lehenko egunean registratu zen, eta hor gaude itxaroten orain. Eta uste dugu, 2 edo 3 asteetan bai, berri honak eukitea, uste dugu. Ez, beraz, ez zain egongo gara erantzun horri. Eta tartean bai, aipatzea ez nola, azken 4 urte hauek oso oparoak izan diren zuentzako, besteak beste ez, ikusi dugu galdeketak gauzatzen, bozkatu zutenen 80%, baino gehiago ez, eskatu zuela Usansolo galdakotik bere iztean, nolakoak izan dira, azken legintzaldi hau zuentzako? Usansolo herriarentzat eta Usansolorentzat, 2019ko galdakoko aldaketa politikoa oso ona izan dela. Eta hor dago zelan gu gobernuen egonda, Usansoloko prozesua aurrera eran dugule, da amaiera arte galdakaoko udaletxean. Eta, udaletxeko lau alderdi edo plataformak konformatzen du bere gobernua, eta Usansolo herritik eskerrak eman behar ditugu EH Bilduri, Podemosei eta Auzoak plataformari euren implikazioa gaitik gure prozesuan. Beraz, importantea izan da ez duek gobernu horren parte izatea baita ere, guztia hau ikusteko. Oso importantea. Barruti lantzea hobeto da, kanpotik baino. Bai, ez da. Eta eskerrak horri, ikusi ditugu, ez, emaitzak badairela agertzen horretaz, eta, emaitzez hitz egiten gabiltzala justu maiatzaren 5ean Usansoloko udala osatzeko batzordea sortu zen, ez, aipatu dugu hor nola, zuzauden batzorde horren buruan, 11 lagunek osatzen duzue, Usansolo herria plataformako 8 eta EAJko beste 3, zer nolako erronka da zuretzako, ez, orain hemen egotea? Ilusioz beterik. Baina ez ni bakarrik, ilusioz beterik 11 kideek, gestorako kideek, da prest lanean hasteko. Egia da orain, hilabetean edo egon behar garela geldi, ezer egin barik, baina pasatuta denpora hori, Madriletik esaten badozkue, Usansolo erregistroan sartu dela, hortik aurrera lanean hasiko gara. Eta hori da, gainera erregistroa da lehenengo pausorik bereziena, da beharrezko lana egitea. Zergatik, hortik aurrera aukingo duguleko errolda, Usansoloko errolda. Eta gainera aukingo dugu diruak eskuratzeko posibilitatea. Ze diru barik eta errolda barik ez dago proiektorik Usansolorentzat. Ez behaz, orain batzordea bera osatuta ez justu agian kanpainaren erdian ere gelditu behar izan zarete eta gero jarraitu lan egiten. Nire esausten orain egun batzut dela gure idazkariak, gestorako idazkariak, nik esan da egun baten, da orain zer egingo dugu. Da berak esausten, Agustin, orain pentsatu asko eta egin gutxi. Eta hori gaude egiten, pentsatu, hasi arte lanean.
Hori bada importantare gauzak ero ondo egiteko, beraz. Eta egia da ez, aipatu barra badaukagula ez, bozkaketa egin zenetik ez, orain artean ere, oztopo ezberdinak agertu izan direla ez, tokian toki, epaitegiak epaitegi, bueno ez, apurrat administrazioak administrazio, nolakoa izan da ez, alakoa jaso izan dituztu benean? Bueno, olako prozesuatan bedi dago oztopoak eta beti arazoak. Orain guri gelditzen zaigu arazo importante bat. Da zein da, Madrileko gobernuaren estatuko abokatuek demanda bat aurkeztu zuela. Eta demanda hori, bere demanda horrek bere bidea eran behar du eta ia zelan amaitzen den. Eta beste aldetik, arazo bat aldogu eukin, Madriletek esaten badozkue, ez dutela Usansolo erregistratzen, herriko registroetan, ez? Baina, guk daukagu hor, daukagu ilusioa Madrileko Kongresuko presentatu dugun, zelan esaten da, enmienda hori aurrera joatea da orduan arazo juridikoa hor amaitzen da, da hortik sartuko gara beste plano baten, prozesu politiko baten. Beraz, espero dugun, urrengo mezua edo, bada erregistro horretan sartu izatea. Eta tarte horretan, orain justu hauteskundeetan aurkitzen garela, egia da, hori Usansolotarrek oraindik ezin dutela bozkatu Usansolon bertan, beraz, Usansolo herria bai Galdakoko udalean izango dela, oraingo honetan, maiatzaren 28 honetara begira nola aurkitzen zarete? Bueno, ilusioz. Eta gure erronkarik handiena da Galdakauko udaletxean Usansolo herriak gutxiendi bizi negotziak mantentzea. Zertarako, behar duguleko udaletxean egon aurrera erateko prozesua. Ondino prozesu ez da amaitu, da horretarako lan egin behar dugu nio. Eta gainera, hori, UHek ez badauka indarra udaletxean txartu ibiliko gara prozesua aurreratuko. Horregatik eskatzen dugu Usansolori beste urrengo hauteskundeetan Usansolori bozkatzeko eta Usansolori bultzatzeko, Usansolo herriari bultzatzeko, aurreratza edateko eta prozesua amaitzeko. Bainaren aipatu dugu nola, sentsibilitate ezberdinetako taldeak batu zareten azken 4 urte hauetan Galdakoko gobernuan bertan, aldaketa antzeko bat, aurten eman alko balitzateke, preste hongo zinateke beraz, alako gobernu bat berriz ere sortzeko. Bai, ez gaudegu ezertara itxita, baina egia da, gobernu honetan esperientzia hona aukin dugule, prozesu aurrera eroan dugule, eta guretzat hori oso importantea da 28tik aurrerantza hortik hasi behar gara pentsatzen zer egin. Eta edonola ere nahiz eta Usansolo arrak izan Galdaka oso ondo ezagutzen duzue, eta izan zarete azken 4 urte hauetako aldaketa guzti horien partaide, nola erreparatu diozu zuen auzokide Galdaka hori? Nik hori, galdera hori Galdakostarrei egin behar dizuela pentsatzen dut, baina nik esango du nik uste dutena, nik ikusten dutena. Eta, herritarra helburuan jarriz, nik uste dut hainbat proiektu egin direla, mobilitatean, hirigintzan, sozial, gizarte laguntzan, enpleguan, hainbat proiektu eta danak garrantzitsuak. Eta herritarrek nabaritu dituztenak. Nik uste dut Galdakostarrak pozik egon behar dutela. Beti egiten dana da gutxi, gehiago egin behar da. Da guk espero dugu urrengo legislatura, urrengo zerean taldeen, gauza gehiago egingo direla. Bai, da beti dagoela zer hobetu gauzako betetzeko, beti hor daude alare orain arte esan duzunarekin lankidetza horrekin pozik bazaudete.
Bai, oso pozik. Egia da, baina ez, justu hauteskundeetaz ez, hitz egiten gabiltzala, han eta hemen hitz egiten ari dela asko lokaztutako kanpaina batez, ez, eta galdaka honez, egin zuen apur bat estanda honek zuek Usansolo herriatik nola erreparatu zenioten, ez, agian, hau oroimen webunekin lotutako eztabaida izan zen, nola iritsi zenioten, ez, hain gertu izanik? Guk Usansolo herrian sentitzen du arazo horregatik. Pena, niri personalki pena ematen dit politikan edozein gauze balio duela, dana balio duela momento baten. Eta benetan uste dut min handia egindala Aranzariri, pena bat da, eta horrek niri tristura handi bat ematen dut. Bai, ez, izan ere justu ez, agian maigainan jarritzuten hori PNV-ek eta PSek, gero ikusi du azkenean beste hainbat tokitan, ez, nola antzeko kanpaina sustatu egin izan duten, ez, nola erreparatzen diezu, ez, halako, erabilera politiko horri. Bakoitza jakin behar du zer egin momentu bakoitzean. Bakarrik esango dut, udaletxetik esan dela, esan behar izan dana. Eta pena eta tristura Aranzadi instituzioari egin zaion minagaitik. Eta honek gauze txarrena badeko zepastan dan, ez direla konpontzen beti guztiz. Beti gelditzen da hori pozo edo hor amaitu barik. Eta gainean nik uste dut dela holango arazo artifiziala, ez? Web hori egon da udaletxeko weban hilabete batzuk. Inok erdu esan, ze kasualitate kanpaina aurrean urtetan duela. Eta gainera, arazorik handiena ez beste udaletxe batzutan web ia berdina egon delako, ez? Galdakon izan da arazorik handiena. Hori zeuzerk esan beharka du jenteak. Eta aurrean egon diren konfrontazioan alderdiak eure jakingo dute zergatik egin duten horra. Hortik aparte hor badabil, Usansolo herria lan handiak egiten, bukatze aldera Agustin, aipatutako guztiak aintzat hartuta zer mezu, bidali Usansolo harrei? Bai, nik gureko nuke esan lehenengo, bai PNV-ri, bai EH Bilduri eta Podemosei nahi dute eskerrak eman euren inplikazioagatik orain dago zen egiten beharragatik. Eta Usansolotarrei ze esango diot, gaudela hauteskunde aurretan, dala azkeneko bultzada eman behar dugune, eta Usansolo dagoela hor, Usansolo herria, beti egon dela Usansolo gaz, eta orain hor gaudela lan segitzeko prozesuan, eta prozesua honino amaitu behar dela. Eta horretik orain, inoiz baino gehiago, Usansolo tarron laguntza eta bultzada behar dugula. Bai, ez bainera egia da agian batzutan ematen duela, ez? Tira, irabazi dugu galdeketa, ez dakiz zer, eta egintza dagoela, baina esan duzu bezala, badago oraindik ere ez, lana egiteko. Baina pausa batzuk egon behar dire, prozesu juridikoa dago hor, ia sepastan da Madrilen kongresuan orain, horrek ondo urtetan badu, posgarri bat izango da, baina hor ondino gauzeta aurrera erateko. Eta Usansolo lasai egon behar du, baina ez astu, ondino pauso batzuk eman behar direla aurrerantza. Bortxe mezua, Usansoloko herritarrei, mila esker Agustin gaur gurekin izatearren, gertutik jarraituko ditugu, iritsiko diren berriak, mila esker. Bai, eskerrik asko zuei, agur. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Rauza zarra kantua, eta bainoen artean kantua da.
Bideoklipa aurkezteko ipintzen duzuegu. Eta, bueno, espero guztaia, eta jarraitio gukizien musika programia. Labe Gazte Laborategia Gasteizen kokatuta dago, Alde Zaharrean hain zuzen ere. Gune artistiko hau, aitzindaria izan da hirian izan ere, kultura, sorkuntza eta partaidetza bateratzen ditu topagune batean. Helburu nagusia da gazteei,
12 eta 30 urte arteko gazteiztarrei euren lan eta proiektu artistikoak zabaltzeko aukera eskaintzea. Eta ez soilik erakusketa batean jartzeko aukera izatea, baizik eta prozesu osoa irakastea, muntaia, antolaketa eta behar diren azalpen guztiak besteak beste. Sormena sustatzeko leku bat, ez? Eta hemen, etortzen dira gazteak, beraien proiektuak, eta gure ideia da hemen sustatzea abian jartzeko, eta hemen leku bat edukitzea bai egiteko, beraien proiektua, bai erakusteko proiektua, bai egiteko beste ekintza zer duenekin, sormenarekin, eta zuzenduta dago edozein gazterentzako, printzipioz 12 eta 30 urte bitarteko entzat, eta gazteizkoak, baina ez bakarrik gazteizkoentzat, baizik eta gazteizen bizi lan edo ikasten duten entzat. Eta hori beti izan da eskaera bat, gazteen eskaera bat, leku bat beraien sormena sustatzeko, betidanik eskatu da leku bat gazteizen hau bultzatzeko eta laguntzeko pasu horietan nola egiteko. Eta horrekin lortu dugu denon laguntzarekin hau abian jartzeko. Azkenean beti sustatu da artea, baina Gasteizen galeriak igual serioagoak direla pentsatzen dute gazteek. Hemen aukera daukate tarte horretako gazteek liberazio bat modua izatea, eta haien proiektuak naiz eta ibilbide bat ez izan eta hasi berriak izan arren, hemen daukate espazio bat haien lan presentatzeko edo ikustarazteko. Eta normalean gazteek ez daukate aukera hori. Zematen du artea ja helduentzat dela edo ibilbide bat izan behar duzula esposaketa bat egiteko, eta hori ez da holan. Hori moztu nahi dugu eta esan nahi diegu gaztei, badaukazu sormenezko piezaren bat edo badaukazu ideiaren bat, hemen dago leku bat zuk hau aurrera eramateko aholkularitzarekin edo behar duzun edozerrekin gure esku dagoena, ez? Orain arte, aholkulari bezala egon naiz, pasatu diren esposaketak antolatzeko, edo artistei behar zituzten gauzak emateko, adibidez batzuk zeukaten oso argi haien muntaia horrelakoa nahi zutela, orduan nik laguntza eman diet beste sektore batzuetan, baina igual beste artistaren bat etortzen bada eta ez daki muntaia egiten, nik egoten naiz bere ondoan, asaltzen edo aholkuak ematen. Eta gero, jendea etortzen den momentuan, nik asaltzen diet esposaketa, edo ematen diet informazioa espazioari buruz, eta antolatzen dut ere, taimina, komunikazioa eta gazte zerbitzuarekin batera. Orain arte izan ditugu Adriana Fariñasen argazkilaritzako erakusketa bat, gero erresidentzia artistiko batzuk egon dira, oso interesgarriak izan direnak, batu dira 3 artista lehendik ezagutzen ez zirenak, eta elkarlanean ibili dira 2 hilabetez, eta orain dagoen esposaketa sortu dute batera. Eta bestalde, otsailean atera zen izen emate bat, epe bat, non Gasteizko emakumei ematen zitzaien aukera haien obrak erakusteko, eta 6 artista batu ziren erakusketa kolektibo bat egiteko, emakume ugari izena zuena. Ideia da guztion artean egitea, ez bakarrik nik badaukat esposaketa bat, pasatuko dizut eta zuek montatuko diguzu. Ez da, guztion artean montatzeko eta horrela ikasten da dana. Ikasten da ez bakarrik sormena egitea, erakusketa bat egiteko, baizik eta zertan dago bere atzean, ez berak aipatu duen bezala, montatu behar da, ze motatako foietoak egin behar dituzu, nola jarri behar duzun, hori kartelak denetarik, ez? Margotu behar duzula, hormak ondo geratzeko, segun eta zein kolorean behar duzun, hori ere ikasten da. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratzen dituzte Labe Gazte laborategian. Guneak lantaldea sustatzen du artisten artean. Oso ekimen berria da, baina azken hilabeteotan zenbait gazteek aukera izan dute bertan lan egiteko eta euren lanak beste artista batzuekin partekatzeko. Ni esango nuke nire lana ez dela irudi konkretu batzuk sortzea, baizik eta
irudi laboretegi bat sortzean, non bertan frogatu alditut mekanismo txikitsu batzuk, eta nik uste izango nukela mekanismo horiek izango litzatekela argazkigintzatik edo pinturatik, eta bai argazkigintzak laguntzen didala asko artxibategi modukoa edo pentsamenduak ordenatzeko modu bat, eta gero bestaldetik pinturan murgilduta egon naiz betidanik, eta bai horrek aukera ematen dit pentsamendu eta akzioaren arteko adostasun batera ailegatzea. Bai, orduan, bi erraminta horiekin saiatzen naiz iruditegi berri bat sortzen. Nire lanerako pertsonalki nik uste zentzu asko duela, nire lanarek ikuste dut aktibatzen dela edo zentzu hartzen duela bestearekin kontaktuan jartzen dela. Ni pertsonalki, adibidez, kuadro bat ez da bakarrik funtzionatzen, baizik eta bestearekin harremanetan jartzen da, eta beste artista batzuekin kontaktuen egotea, ez bakarrik muntaketan edo irudiekin, baizik eta espazio berdinean, nik uste lan pertsonala asko aktibatzen dela, eta agian lan hori ailegatu alda puntu bateran, non zu bakarrik adibidez ezin izango zenukela egin edo adostasunak bilatu behar dira bertan, eta nik uste sustatzen duela baita lan pertsonala, baita lan berri bat izango litzatekela nire kideekin bezala. Onuragarria iruditzen zait, igual hasi berri diren mundu honetan artista txikiak edo trajektoria oso luzeaz dutenentzat, bai ateak irekitzeko, ez bakarrik lan egiteko eta muntaketak egiteko eta adostasun horietara llegatzeko. Niretzat, onuragarriena dela gazteriari ematea aukera hori baita ere ez egiteko gauza impresionante bat, baizik eta bai eskaintzea aukera hori, inkluso gauza txarto egiteko, baina bertan murgiltzea, hau da, montatzea, erabakiak hartzea gure artean, edo bai, sin más, mundu horretan murgiltzea, baina bai guri eskubidea ematea. En este proyecto estoy presentando unos dibujos que tienen que ver como con un aspecto doméstico, como con una historia familiar, tal vez como que gira un poco en la atmósfera de la exposición como conceptos en relación como a los archivos olvidados, como a los documentos perdidos. Y digamos que lo que se presenta al público son una serie de imágenes que hacen un poco como pensar en sus propias historias, como en sus propias experiencias. Increíble, todo el proceso ha sido increíble, conocer artistas nuevos, digamos que estar en un espacio que te permite trabajar y aprender de otras personas es como muy importante para mi trabajo. Nunca son suficientes los espacios para jóvenes y para fomentar la creatividad y todo este tipo de proyectos que en últimas lo que hacen es beneficiar a la sociedad y beneficiar el mismo entorno en el que se desarrollan. Kompetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak. Alternatibak badaude eta hoietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu. Solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aritu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Garziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri denok topalekua den geltoki honetara.
Ordu bata heldu dela, iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur ditut hemen albo banatan Maialen Ferreira eta Jonansa, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta tira, gaurkoan hauteskunde kanpainari erreparatuko diogu bere horretan, ez, hala ere, hor badira hainbat eta hainbat ertz ezberdin, baina gaurkoan bai, ez, badela titularra nola Auzitegi Nazionalak zigortutako Euskal Herria Bilduko 7 hautagaiek ez uko egingo diote euren hautagaitzan, ez, aurrera ateratzen badira, postu hori hartzeari badaukagu bideo bat eta helduko diogu. Gure ia 4.500 hautagaiek, eskubide zibil eta politiko osoak dituztenek, bat egiten dute eta izenpetu egiten dute soilik bide baketsu eta demokratikoarekin aldeko EH Bilduren apostua. Gure hautagaiek oso osorik denek eta hitzez hitz izenpetzen dute urriaren 18ko adierazpena, zauriak kentzeko borondate zintzoarekin. Gure konfiantza osoa adierazten dugu Euskal Herritarrek aurreko zikloa gainditzeko eta erabateko bake eta askatasuneko etorkizuna lortzeko azken urteetan egindako benetako urratsak eta konpromisoak interpretatzen jakingo dutela. Tira ez, iragarrita zegoen kanpaina lokaztutako kanpaina bat, ez, eta justu kanpaina hasi aurreko egunean dagoeneko ez, Iñigo Urkullu ikusi gendunez, Eusko Jaurlaritzaren atarian, Covidek egindako salaketa horri heltzen, eta oraindik ere, luzatu da ez dakit txiklea, edo nola deitu dezaken horri, nola ikusten duzu hau? Azkenean nire ustez konpromesu bat erakutsi dute, ez? Naiz eta euren eskubidea izan aurkeztia, ez? Pertsona horiek, euren zigorran delitu ja bete dituzte, ez? Baina, egia da, bai biktimen artean eta bai sektore batzuen artean kritikak oso zorrotzak izan ziela, Madrilera begira eta Espainia osora begira, asko kritikatu izan dituzte ez, eta azkenean, erabaki hau hartu dute eta erakutsi dute, eurek mugitzen diela, ez, aurrera doia zela, eta euren proiektu politikoa, ez dala iragana, ez da pesikintzen, ez, euren bizitza politikoa orain hasten da, eta ez dute hasten, Otegik esan dago, ez dute hasten zen militantzia izan dute, baina errespetu saiatzen edo jokatzen saiatuko dira, eta azkenean eurak hautagaiak erabaki dute zer egin, eta naiz eta paperak ofizialak izan, euren hautagaitza ofiziala izan, esan dute ez dutela akta hartuko hortaz. Erabakia proposa iruditu zait. Ez, egia da azken egun hauetan gaur artean ez, alderdi ezberdinetako kideak ikusi dugula gai honen bueltan hitz egiten, espero genuen gaur, ez Otegiren prentsaurreko hau? Zait espero edo ez, pronostiko gutxitan zegoela, hori horrela da ez. Nire sensazioa da, debate hau Euskal Herrian eman dela modu batean, edo bizi izan dela modu batean, ez da? Harinez, polemikaz, sortu den polemika, zerrenda hauekin sustatu den polemika ontaz, ez da? Nik uste, Euskal Gizarteak oroar beste pantalla batean dagoela, ez da? Beste gai batzuei buruz hitz egin nahi duela, gai asko daude, kanpaina honetan, etxebizitza, gazteak, demokrazia liberalaren krisia, zein gobernu osatuko diren, iruditzen gauza asko daudela, eta horiek direla lehentasunak, eta lehentasun horietatik urruntzegoen polemika bat zela, baina Espainia mailean bai eman da polemika oso gogor eta zorrotza, eta polemika honen kaltetu nagusia ez zen Euskal Herria Bildu bera, baizik Alderdi Sozialista, berezik. Eta horrek bukatzen dute, horrek nik uste dut eragin duela urduritasun oso handi Alderdi Sozialistan, Espainiako gobernuan, zalantzan jartzeraino hainbat aliantza, Nafarroa ere hor dago, hor daude akordio politikoak EH Bildu eta Alderdi Sozialistaren artean, eta iruditzen zait, adierazpen honen faktore garrantzitsuena hori izan dela. Ez esaten Juan, nola ikusi dugunez, egun hauetan ere Pedro Sánchez bera ez gai honi heltzen eta peperi egozten ez, besteak beste, etaren mamu hori ez, beti eztabaida guztien erdigunean jartzea.
Bai, hala da, ez, baina nire ustez honekin ez dute bukatuko, ez, azidieia batzuk esan den, oraindeko 37 izandako eta izandako kideak hor da zela, baina, bueno, pertsona hori ikusten baditugu, bueno, nortzuk dira, ez, die kasetariak, die abokatuak, militante sozialak, bai politikariak, ez, baina 88ko sumarioan kondenatuak izan zienak, hortaz, hori behar bada Madrilen ez dakite, eta Espainia mailan ez dakite, eta, bueno, kasetarion bai, gure lana da hori ondo esplikatzia, ez? Eta azkenean ikusten ari da zelan horrek Jonek esan dagoen moduan, ez? Azkenean Pedro Sánchezegi leporatzen diete etaren alde egotea EH Bilduren kidea dalako gobernu honetan, ez? Eta azkenean horrekin jarraituko dira. Bai, behar bada igual COVID eta hor niri, bueno, ni hor, justo COVID-ek uste dut ardura gehiago daukola, biktimen supuestamente representantea delako, ez? Eta azkenean horrelako, ez dakite, deklarazio partidistak hartzen baditu, behar bada biktima batzuen kalte egiten die, ez? Eta azkenean, bueno, PP jarraituko dauzuk esan dozu moduan, ez? Txikle hau gehiago zabaltzen eta gehiago, bueno, handiagoa egiten, baina espero dugu ja honekin bukatzea, ez? Bai, ez da hor bada, azaldu zuen ez ere ez, Espainiako markua bera, eta gero ez, horri nork erreparatzen dion eta nork ez hemen gurean, aipatu dugu ez, ikusi dugu ere zera sozialetan, eta bertan Euskal Gizarteak bere horretan ez duela erosi edo nolabait esatea harren, baina egia da ez, EAJ-ari ez dakite komeni zaion diskurtso honekin aurre egitea, zerbaiten beldur den, edo zerbaitik ez dakite ez lehendakariaren figura bera ere ez, hasteko ez hori erabiltzeak, badu atzean zer. Bai, a ber, hemen hitz egin da, bueno, maila politikoaz, ez? Gauza bada, koste etekin politiko logika bat, ez? Eta neuze garbi dago, EH Bilduri mesederik ez diola egiten, politikoki, zerrendetan, hori egoteak, ez? Beste gauza da, beste maila batzutako erabakiak hartzen, neuze hori evidentzia bat dala, ez? Baina gero, aipatu da, debate etikoa, ez? Esan da, bueno, hemen badago ere, debate etiko bat, oran, bai, baina debate etikoak nola eman behar dira. Edo debate moralak, ez da? Nola, zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki. Irudesa debate komplexuak direla eta beste modu batean eman behar direla. Hauteskunde kanpaina baten erdian, moralitatea eta etika erabiltzea kanpaina politikoan, bueno, zilek egiten da. Baina benetan ez dago zintzotasun bat debate moral hori ebazteko. Arrazoia eduki edo ez. Hori bigarren maila batean gelditzen da eta gelditu da berriro ere kasu honetan, Euskal Herrian oso ondo ezautzen horren. Aurrera pausoak non eman dira elkarbizitzan eta bizikidetzan. Parametro hauetatik kanpo lan egin denean. Modu diskretoan, erabakiak hartu direnean, biktimekiko ere errespetua dirazi diren, eta bar. Eta empatiari buruz hitz egiten dugunean, egia da, zena egia empatia bat beharrezkoa dela, egia da biktima oso ondo epatu du Maialenek, biktima batzuk minduta sentitu daitezkela, eta bar, baina horrek nora eraman behar gaitu, esan dut, biktimaren mineak eta empatiak da gauza bat, eta gai bat, eta oso importantea, eta beste gauza bada, demokrazia bat zer dan, politika zer dan, nor daukan eskubidea politikan parte hartzeko, eta bar, eta empatiaz eta etikaz hitz egin behar baldin badugu, ados, baina hitz egin dezagun guztiaz. Eta horretarako, bila ditzagun, debate marko, espazio eta denbora ezberdinak, ez hiru hauteskunde datozenean jarraian, ez da? Bai, ez, baina hori ere bada, ez, hauteskunde hauek, ez, urrengoen kanpainan sartuak ere murgilduak badirela, eta ez, eta ikusiko dugu, ez, hemen errubera oraindik ere, ez, luze arituko dela. Da, ikusten da, ez, azkenean Pedro Sánchez atzo egon zala hemen, gero Feijóo bai amendik pasada, eta eurak ez dute, ez municipaltasuna, ez hauteskunde forali begira, ez daz hori begira, daz Madrilera begira eta Espainia mailara begira, ez? Eta azkenean, hemengo politikariek eta agintariek hori kontuan hartu beharko lukete, ze azkenean ezin diegu euren diskurtsoei jarraitu.
Hemen dauena kolokan edo hemen jokatzen duguna oso garrantzitsua da, eta egia da, hemen alokairuen politikak ikustekoak dira, eta ez bakarrik hori, osasungintza, hemengo hezkuntza legea oraindik zen nolako iskanbila sortuta dagoen, eta azkenean hori alde batera uzten dugu Madril edo Espainiara begiratzen badiegu, eta azkenean hori ikusiko dugu abenduan zer gertatzen den, baina oraingoak. Eta oraingo hauteskundei begira bestelako gai bat ere asko irtetzen ari dena, EAJ adibidez beti ari da hortaz hitz egiten badela abstentzioa edo abstentzioaren bueltan ez zer gertatu daitekeen, zer ez abstentzioak bozkatzen du, baina ez zenbaterainoko bozkatu dezake oraingo honetan. Abstentzioaren datua da aldagai nagusia segurazki hauteskunde hauei begira, ikusi behar dena da ere abstentzioa, ze eremutan eta ze segmentutan ematen den badakigu beti badagoela abstentzio estruktural bat, sektore pobretu eta baztertuena, beraz, ez gera biatzen euneko parte hartze uniberso batetik, baizik euneko 80koa, euneko 75koa. Orduan hortik aurrera, hasten gera ikusten zen mobilizatzen den eta zein ez. Garbi dagoena, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk boto mobilizatu gehiago daukatela, are gehiago hauteskunde lokal eta foral batzuetan, mentzat Eusko Autonomia Erkidegoan, gero Nafarroa eskuinak ere mugitzen du boto dexente, UPN-ek eta bar, eta beraz abstentzioa egoteak bi alderdi horiek erlatiboki indartsuago egiten ditu. Eta neo sartuko nintzatek esatera berez Eusko Alderdi Jeltzalea eta berez Euskal Herria Bildu gehixeago Eusko Alderdi Jeltzalea, baina Euskal Herria Bilduk botoa oso mobilizatuta dauka momentu honetan, eta orain ikusiko dugu kanpainan sartu diren aldagai hauen inpaktua zein da. Nik hori oraintxe bertan ezakit esaten. Baina nahiko garbi neukan gaur arte, eta adierazpen honen ondoren, eta honek ikusi behar da zer mugitzen duen eta zer ez. Garbi dago, azkenean eta zintzoki onartu behar balen bada, Euskal Herria Bilduk erabaki bat hartu zuela, zerrenda horiek onartzea, zerrenda horietan jende hori sartzea, eta zerrendatik ez dira erretiratuko, kargoak ez dituzte hartuko, eta hori posizioa atzeratze bat da, politikoki eta komunikatiboki, da komilardean batalla galdu bat, orduan ezakigu horrek ze ondorio edo ze inpaktu edukiko duen. Horrek eraginik eta handien esaten duzun bezala bere hurbileko jendean edo eta EH Bildurekin simpatizatzen duen jendean egongo da. Ja sare sozialetan hasi die komentariuak horren inguruan, zelan praka jetxi dituzela edo atzera bota diela, eta azkenean nire ustez behar bada ez dakit botoa galduko dituzten honekin, behar bada kritika jasoko dituzte, baina hala ere jende hori, nire ustez hauteskundetan babestuko dute EH Bildu, ze azkenean hau erabaki bat da, baina nire ustez hartu beharreko erabakia, ze azkenean bazeuden hainbeste sektore eta ez bakarrik Madril eta Espainia inguruan bai Euskal Herrian barnean, ez zeudela ez dakit ados, baina behintzat komodo erabaki horiekin, ez? Eta abstentzioari buruz hitz egitean, bai EAJ, ez dakit, badirudi urduri dauela bai EH Bilduren gorakada erengatik, edo supuestamente gorakada hori egongo dalako, baina bai abstentzioagatik. Eta azkenean, 2019an, 40% abstentzioa gontzan, ez? Baina azkenean, nire ustez, EAJ bozkatu nahi zutenak fanzien bozkatzera. Eta horregatik, leku gehienetan irabazi zuten, ez? Baina orain, ez badia efaten, hor behar bada EH Bilduko botoak gehiago, Jonek esan dago moduan, gehiago mobilizatuko dira, eta behar bada plaza garrantzitsu asko galduko dituzte, eta horrek egiten die urduri egotea, eta arrazoia dauki, bai. Nik apunte txiki bat, nik ez dut kontemplatzen horrek EH Bildu zehazkizuk ondo esan dezun bezala, boto galera bat ekarriko dionik, baina litekeena da, abstentziaren inguruan mugitzen den zema jende, ez dakit, beste toki batzutera mugitzea. Ez dakit, nik uste behar egun batzuk itxoen barko ditugula, giro eta temperatura soziala pixka neurtu, baina bai izan da, EAJaren helburu taktiko bat, ez gai honetan, nik uste gai desente egon direla, atezatekoarekin ari dira, ez dakit ikusten ari zarete, baina EAJ-ko hainbat ordezkari eta hori da beraien kanpainako zati bat, alegia kontuz, Bilduk atezatekoa jarriko duela, irabazten badu, eta esan kanpaina klabe oso negatiboetan planteatzen ari dira, ez zuzen ere,
hori egiten da, nolabait, arerio politiko bati topeak jartzeko, barrera jartzeko, eta segurazki perzibitzen ari direlako, EAJaren botoaren inguruan egon daitezken segmento batzuk, EH Bildura joan daitezkela, bereziki Gipuzkoan eta Bizkaiako toki batzuetan ere, eta uste dut, kanpaina negatibo hauek horretara datozela, COVID-eren komunikatua eta aprobetxatzea taktikoki neurri batean, horrela ulertu behar dugu ere. Eta uste duzu, nola nabitzen duzu gizartea bera, esan dituzunaren arira ez dakitatzo bertan zen, Euskal Telebistan gaitzen zitzaiola Donostiako Euskal Herria Bilduren alkategaiari, atezatekoa bueltatuko zen, erantzuten zion, atezatekoa hemen ez da inoiz egon, konturatzen gara, herritarrok? Esango nuke, behar bada ez. Bakitzu zepazetan dan, justo, atezatekoaren inguruan, komunikabideek, kristoneko lan egin zuten, horren, hori gaiztotzat edo, lo peor edo moduan aurkezten, eta hor, Diario Baskok eta ETBek asko egin zuten, eta azkenean, oso erraz da pertsona askok manipulatzea horren inguruan, eta horregatik hori badakite. Eta bai, etaren karta, eta bai atezatekoaren karta, eta beste politika batzuk, horrek erabiltzen dituzte, justo, boto hoiei, bai, bere ganatzeko, eta lortzen dute, behar badaz, egia da, ez dakit nagusien artean, baina gazteok ez ditugu programak irakusten. Ez dugu programa politikorik. Nagusiek ere ez ditugu irakurtzen. Bai, eta hori gertatzen da, eta hori arazoa da. Asko geratzen die titular batekin eta titular horrekin, erabakitzen dute zer boskatu edo zer ez. Edo batzuk, liteke, 28an, bai, hauteskunde egunean eskoletara fatia boskatzera eta ez jakin nor boskatu, ez? Eta hori bai arazoa da, ez? Zer gertatzen da, zergaitik mezuak, alderdien mezuak, eta ez bakarrik kritikak, besteon kritikak, zergaitik ez die gizarteari heltzen, edo zergaitik ez dia, jendiak ze azkenian, zu badakitzu, zergaitik ez dozun boskatzen alderdi bati, baina ez dakizu zergaitik boskatzen dozun beste alderdia. Bai, ez bainera justu agian gehien bat gabiz hitz egiten EAJ eta Euskal Herria Bilduren bueltan, azkenean hor baita gaude partida gehienak Euskal Herria, bintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baina hor badira bestelako alderdi batzuk, eta ikusten ditugula sartzen eta irtetzen alako eztabaidetan benetan lekurik ez dutenean, ez dakite izan daitekeen Elkarrekin Podemos bera, egun batetik bestera gaiaren arabera, agian hasta diskurtso ezberdinekin entzun ditzakegulako, zer eragiten du honek? Ondo, galdera zorrotza da, interesgarria. Bai, nik uste espazio federalista hori, ezkerreko espazio federalista hori, Euskal Autonomia Erkidegoan oso alduta dagoela, politikoki. Eta termino gogorrak dira, eta horrela hitz egitea gogorra badakit, baina noraeza haundia dagoela, eta badirudi proiektu falta bat badagoela. Nik uste dut importantea dela ezker federalista hori ondo ordezkatuta egotea, ezker federalista horrek gobernuetan parte hartzea, iruditzen zait Euskal Gizartearen zati oso handi bat dagoela klabe horietan mugitzen dena, eta beraz, hor espazio hori ondo berregituratzen, importantea hor jende bat ari da lan hori egiten, eta jende batek lortu dezake nolabait, espazio hori guztia berregituratu eta eragile importante bat izan. Ni personalki horrela nahiko nuke, baina egia da, badagoela beste sektore bat, eta momentu honetan, bozera mailetzetan eta ari dena, bere gaitegia dela euskararen inposizioa, etaren inguruan ateratzea modu batera edo bestera, nolabait, horako zirrikitu horiek aprobetxatuz, inungo desberdintasunik markatu gabe, momentu batzuetan, eta horrela gogorra esatea, baina Espainiako eskuinak esaten dituen gauza batzuekiko, ez? Hau da dagoena, nola, ez? Nolabait, Euskal Herria Bildu identifikatua daukate, hauek dira nolabait gure elektoradoak entzen digutenak, eta beraz, hor dago, akats taktiko eta estrategiko ikaragarria da, alegia bere elektoradoa, bere espazioa, bere nortasun, bere identitate politikoa eta narratiba zaindu, hobetu eta ilusioa sortu beharrean, defentsioan jarri, EH Bildura zaitezela joan, beraz oso gogor egingo dut EH Bilduren aurka, nire boto emailea galdu ez ditzadan. Hori oso eko ez dena, alderdi sozialistak egin zuen Podemosekin, bere garaian. Mundu guztiak egiten du, baina iruditzen eta katxoa gala bai.
Baina hor, ez aipatu dituzu hainbat gai, erabiltzen ari direnak, ez tartean euskara aipatu duzu, egia da euskararekin lotuta justko du asken hilabeteetan, ez hainbat eta hainbat, salaketa, mobilizazio, eta ez antzekoak heldu zaizkigula, ez asteburunetan bertan bai Nafarroatik, Ipar Euskal Herritik, aurreko astean, ez Euskalgintzaren Kontseilua zen, ez administrazioarekin, ez laneko ez epai horiekin lotutako salaketa egiten zuena, bada Hamaika Telebista izan da Arabako hautagaiekin eta bestak beste, hizkuntza politikez ere galdetu diegun, egia da, atzo esaterako aritu ginen Gipuzkoako hautagaiekin, kasu honetan badira guztiak euskaldunak, hortxe izan ziren denak, hala ere Araban kasuan ez da berdin gertatzen, berazalako kasuetan, zerrendako besteki batzuk batu dira elkarrizketara. Beno, nik esango nuke, eta uste dut bidezkoa dela esatea, Araban euskarak oso bilakaera positiboa izan duela. Eta hori horrela izan da, hainbat eragilek lan handia egin dutelako. Eragile sozialek, baina baita ere erakundek. Eta esan dezakegu, Araban arrakastatxoa izan dela hartu den estrategiak. Hori esan da, edo hori horrela izan da, badaukagu zer hobetu eta hobetzen jarretu behar dugu. Eta nik uste dut erakunde guztien obligazioa izan behar duela, azken finean, euskaliztunen eskubideak bermatzea. Eta euskara hizkuntza ofiziala da gure herrian, eta hori bermatu behar dugu, eta horren alde egin behar dugu. Eta momentu honetan gure hautua, gure konpromesua betiko moduan izango da oreka bilatzea. Hiztunen eskubideen arteko orekak, eskubide linguistikoen eta lan baldintzen eta lan eskubideen arteko oreka, eta malgutasun horretan, errealitate linguistikoari helduz, tokian errealitate linguistiko horri zuzendutako eta doitutako planak eta politikak eta zerbitzuak zuzentzea eta bideratzea. Tokian errealitate soziolinguistikoari doitutako planak eta ezarbideak bilatzea eta batez ere adostasuna. Erasoen kontra, guk beti egongo gara eraso horien aurka, ez? Ze ikusten dugu adibidez, epaileek nola jokatzen dute edo nola erabiltzen dute legea bakoitzak egiteko bere irakurketa eta hori ezin dugu onartu, ez? Orduan eskatzen duguna, igual, hogei urte dituela ja legea eta igual berritzeko momentua heldu dela. Horren artean zer? Bermatu beharko ditugu baldintzak ez bakarrik ikasteko eta baizik eta erabiltzeko ere bai. Desoreka handia dago ez. Ezagutza altua da eta Araban igoera nabarmena izan da azken urteotan, baina erabiltzekotan, oraindik falta dira, baliabideak bilatu ez, eta gero, gune desberdinak bilatu kulturan, kirolan eta hezkuntzan eta, oreka hori bilatu behar. Lehenik eta behin, saiatzea guztiok ikasi ahal izatea gure hizkuntza. Gure ogasuna da azken batean gure identitatearekin lotuta dago eta garatu behar duguna da hori modu publiko batean guztiok ikasi ahal izatea. Horretarako lehen egin esan dudan bezala, bakarrik legeak egitea dago. Aipatu dugu lehen xau ez nola, euskara ere, badabilen bihurtzen apurrat ez, alderdi batzuk, bestengatik bereizteko tresna, ez, Vox ere ikusten genuen aurreko astean, orain dela bi aste ez dakit ez, Gasteizen, euskaren inposizioari aurre egin behar zaiola esaten, nola ikusten dituzu hauek? Alderdi batzuek hori uste dute, baina gero debatetan bestea erakusten dute, ez, danok adierazi dute, ikasi behar dela euskaraz, ez, horreka mantendu behar da, erasoen aurka, egia da, ez, baina gero Jonek komentatu dagoen moduan, ez? Bai, Podemosen kide batzuk, edo behar bada, goiko kideak, edo hemen Euskal Herrian da zenak, bai Euskararen aurka agertu dira, bai eskumako diskurtsoak bere ganatzen, eta baita ere ikastoren aurka, eta oso zorrotzi bilidia, eta nire ustez berdina da, ez? Azkenean, ez dute euren politikak behiratzen, edo euren politikak bai municipaltasunetan, edo foru aldundian mantentzen eta zabaltzen, baizik eta besteen kontra aritu dira, eta hori nire ustez oso larria izan da, ze azkenean gazteo, ikusi izan dugu, zelan
Podemos pusten ari dela eta gutxinaka botoak galtzen, eta azkenean hori eurek badakite arazo badala, eta bestei begira, PSE badakigu zer nolako, zelekutan behar bada arrakasta izango duten, badaz bez Eibar, Ermua eta lako herri batzuek, baina beste herri guztitan eta foru aldundei begira nire ustez ez dute asko lortuko eta hori badakite, eta horregatik euren politika asko Madrilera begira daz, ze Madrilen bai arrakasta izaten dute eta horrekin behar bada gauzak bere ganatzen edo bere ganatzen saiatuko dira, baina azkenean nire ustez hemen ez dute asko lortuko. Baina egia da, toki guztietan, baina Euskarak, hizkuntza politikek Araban badute zer egin oraindik ere, ikusi dugu justu kasu honetan, ez daite Euskal Herria Bilduko hautagaia bakarrik agertzen zitzaigun, nola erreparatzen diozuzuk horri? Bueno, nik uste eta hizkuntz politikak kontsensuak behar ditu, konsenso zabalak, ez? Eta konsenso zabal horiek ustez bagenituen, baina batzuk oportunismo politikoz erabili dute gai hau. Eta euskerarekin badakigu, euskeraren gaiarekin enfrentamendu politikoak bilatzea dela bermea euskeraren aurrera bidea frenatzeko. Alegia, euskera konfliktiboa bihurtzen balen euskeraren normalizazioa, horrek sekulako oran hori irresponsabilidad nire ustez oso handia da, esan adetazian hizkuntz politikak adostuak izan behar dira, guztiok egon behar gara ados horrekin, eta guztio gaude inkestak irakurtzen baditugu, iaia guztio. Azkeneko, ezagite soziometroa zen edo fokusa, agian zuek jakingo duzue, baina euneko 86 esaten du elebitan izan behar duela administrazioak, adibidez, euneko 75 uste zela esaten zuena euskerazko politikak eta sakondu egin behar direla, beraz, gizarte mailan badago konsenso bat, beti gongo da sektore bat gizartean kontra dagoena, ez dagoena doz, eta baina konsensoak daude, eta ere gehiago gazteen artean. Gazteak euskera naturaltasunez jakin bizi eta euskeraz bizitzea ez da zure eguneroko 24 orduetan euskeraz hitz egitea, euskeraz bizitzea da aukeratu alizatea eta bizi alizatea eta euskaraz hitz egin alizatea nahi duzun tokian eta nahi duzunarekin. Horrela nahi baldin baduzu, ez? Baina hori nahi alizateko lehenengo minimoki parekatu egin behar dira hemen ditugun hizkuntza guztiak. Orduan, nik hautagaitzen kontuan ez ere gustatzen gehiago sartzea, ze iruditzen zait hautagai izateko eskubidea koherentziaz mundu guztiak daukala, ni sentitu naiteke triste, ez? Lehendakari gai batek euskaraz ez jakiteagatik eta iruditzen zait denboratik kanpo dagoela, nik uste dut hautagai guztiak euskaldunak izango direla, horrek kosta elektoral garbi bat daukan egunean. Tristea da, baina horrela da. Ez dela ere, talen xau ez aipatzen nuenola eskumaren erabilera euskararen inguruan ez dela kasualitateare justu ez, Zaitboxek jartzea markoa gaztei baten edo eta araba baten ez, ikusita zelako testu inguru soziala, zein ekonomikoa eta barrak dituen. Bai, betian ikusi da ez, Gasteiz, behar bada, Gasteizen eskumak indar izan du, ez? PP egon zan bai udalan, baina, araba guztia ikusita, ez badago beste herri batzuk, adibidez, Aramaixo, non EH Bildu beti iragazten dagoen, eta euskarako maila oso altua dagoen, ez? Eta nire ustez hor egongo da, euskararen eta hizkuntz politikaren ardura, ez? Azkenean, Gasteizen badakigu askok aritu diela, azkenen urteetan euskaraz ikasten, eta behar bada maila igo da, ez? Baina herritan beti izan da, beti izan da euskalduna. Hortaz, behar bada, Vox edo PPen, Vox eta PPek Gasteizen izango ditu boto batzuk, baina herri txikitan ez. Eta hori Arabako foru aldunditara nire ustez ez dira helduko eta hori ikusiko da, ez. Baina justu horre beste Araban izan dela bestelako gai bat, beste lurraldeetan, ez? Urruti geratzen dena alegia, Arabar Errioxako, ez? Ardauarekin lotuta badagoena, hor bada ez altxor preziatua haientzat, eta hemen sormarkarekin, ez? Izan dira azken urte osoan eztabaidan, jarraitzen du eztabaidak, hor badira PP eta PSE, ez? Errioxako sormarka horren alde, Euskal Herria Bildu banatze edo bez, bereiztearen
Erreformaren alde, EAJak ez dakit bien alde egin du azkenean, ez? Bata mantendu eta baina bestea ere jarri, tira, ez? Horregaitik ere galdetu diegu, eztabaidarako eman baitu, beraz zer erantzun diguten. Beno, uste dut maztigintza eta ardogintza Araban oso sektore garrantzitsua dela, eta Arabako ardoak dauka bere izen propioa, eta jendeak eskatzen duenen ardoa, Arabako Errioxako ardoa nahi du, eta bereizketak izatea, nik uste dute positiboa dela gure ardoa munduan kokatu ahal izatea. Errioxaren markatik kanpo, etorkizuna oso murritza eta oso iluna ikusten dugu. Errespetatzen ditugu, posizionamendu politikoa eta gure autopolitikoa da markaren barruan, araudiaren barruan eta Konsejo Reguladoraren barruan, upeltegi txiki eta ertain horiek, Arabako Errioxako upeltegi txiki eta ertain horiek, gero eta pisu handiago. Horretarako, gure ustetan, Foru Aldundia Konsejo Reguladoraren barnean eta bileretan egon beharko luke. Guretzako adostasunerako eta ezberdintasun horiek bideratzeko esparroa badugu eta horretan arituko. Ardogintza badatorre arazo estrukturarekin urteak eta orain gehitu egin da arazo kojunturalak, ez? Gure aldetik bakarrik errespetua eskatzen dugu, errespetuak nahi dutena gelditu Araba Errioxako izendapenean geldi dezatela, baina nahi dutenak atera, gu noski bultzatuko dugu eta beraien alde egongo gara. Zergatik, aukera oso ausarta izan delako, erabaki ausarta izan delako, eta ez da batera erreza ateratzea Errioxa izendapenetik, eta beraiek bere erabakia da, eta gu beti egongo gara alde. Ikusten dugu gobernu aldetik, dejazio moduko bat edo gutxienez utzi du alde batean sektoreak, eta gu pentsatzen dugu sektorea da egiten duenak eskualdea, eta gu beraien alde egongo gara. Egia esateko ez daukat oraingoz ideia bat, horretan, beraz, nahiago dut jakin gabe ez hitz egitea. Eztabaida askorako eman izan die, Aldundiaren baita ere gai honek ikusi ditugu erantzunak, eta bakoitzak agian interes ezberdinak ere ikusten dio kontu honi, ez badago razo ekonomikoa, gainera justu ez azken egunotan Lehorte eta Eurite aldi beran ez hitz egiten gabiltzan honetan, noski hemen ere bada bestelako foku bat jarrita, baita ere ez, bestatzuk autu politikoaz hitz egin dute. Ni uste hemen badago lagako bat, eta maaztizainen erabakia. Eta maaztizainek sormarka baten alde egin badute, ikusi behar da, Europa mailan aplikatzen diran baldintzak betetzen dituzten, eta betetzen badituzte, eztabaida bukatu da. Ez? Esan dute, nik ez nuke askoz gehiago eztabaidatuko, nien ez jarriko sektorearen kontra, maaztizainen kontra, ezagutzen ditu maaztizain batzuk, arrazoi asko dauzkat, ez dira arrazoi nazionalistak edo askoz materialagoak diren arazo eta motibo asko dauzkate eta horraino, ez da? Badugu sormarka Irulegin, Baixen Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian badaukagu sormarka bat, ardo sormarka propioa, zergatik ez da egongo Araban beste bat, horrela erabaki balin badute, eta esan dudan bezala hor, bete behar diren prozeso, kalitate eta bar, baldintza hori guztiak betetzen balin badituzte. Iruditzen zait, debate artifizial badala. Gero ikusi dugu ere tiralentxago ez hitz egiten egon garen ari bati tiraka ez, nola alderdi guztiak aritu behar izan diren azken urte hauetan bai ala bai honetaz hitz egiten ez, eta gertu zaigu hor justu bukaran Elkarrekin Podemosen erantzuna ez, eta azken finean Araba 8 kuadriatan banatzen da ez, tokian tokia ezberdintasuna daudela eta behar ezberdinak agertzen direla, eta kasu honetan ez, Arabar Errioxan badago hemen problema bat honekin izan artifiziala ala ez, bakoitza ikusten duen bezala eta ezin izatea erantzuteak. Hori ebregeak egingo dute, zer nolako politikak aurkezten dituzten eta zer nolako hautagaiak dituzten ez, azkenean. Baina justo honi begira gonintzen onjala gutxi Errioxan, maaztiekin hitz egiten ez, euren jabeekin ez, eta kontatzen sostien azkenean eurentzako
kalte handia izango zala, zenbat, enpresa handik aldentzea, ze eurek esaten dute, berdina dela, ze oso gertu daukie maaztiak, ez, eta azkenean produktua berbera dela. Hori da Errioxan ikusten dana. Gero Araban begiratzen badugu, ikusi dugu ez, Donostian zenbateko turismoa mugitzen den. Bizkaian bebai, asko dago ez, baina behar bada, justo Araba hor, oraindik asko dauko irabazteko ez, eta behar bada ardo propio bat izatea, hori komuniko zaie ez, azkenean turismo asko mugitzen da, eta azkenean politikako inguruan mesedegarriak dira, baina bai, jonek aipatu da Europa, nik ez dakite horren alde, bain errez egingo zaien, ze badakigu ez, erakunde batzuk non trabajartze dituzten, eta azkenean itxoingo dugu zer egin ez, baina hemen alderdi guztiak justo elkarrekin ez badaz, eta erabaki bat ez badute hartzen, behar badazai izango da. Gero bestelako kontu bati helduta ez, eta lehenxago ere Arabako testu ingurua aipatu dugula, apur bat bizitzaren garestitza zainbeste ez, hitz egiten dugula gaur egun, krisialdian hitzez, ez, bakoitzak erreparatzen dio arazo estruktural edo ez, bakoitzak azaltzen duen bezala, modu batera edo bestera, eta tira ez, hor badira, behintzat neurriak edo politikoki ez, azaldu daitezkeen posizioak ikusi ditzagun. Nik uste dut ezinbestekoa dela kasu guztietan jendeak enplegu on bat izatea, kalitatezko enplegua, eta aldundiak ere horretan egingo du lan, batez ere gazteek enpleguzko kalitatezko enplegua izateko eta horrek diru sarrera bermatu ahal izateko, eta gero uste dut ezinbestekoa dela baita ere fiskalitatearen inguruan aurrera pausoak ematea, azken finean jendea eta familiak lagunduak. Erraminta fiskala etxe bizitza politikak egiteko erramentarik tresnarik potenteena dela. Horregatik gure proposamenean, gure hauteskunde programan badaramagu oso neurri zehatzak. Adibidez, gaztei zuzendutako eta kolektibo zaurgarriei zuzendutako kenkariak, alokairuetatik ordaintzen duten prezio horietatik, kenkariak hobetzeko, handitzeko, eta bestetik jabeei, pisuak dauzkaten, pisu hutsak dauzkaten pertsonioi obariak pizteko, pizgarriak emateko, beti ere arrazoizko prezioak moteldu dutenen horientzako. Bai, sufritzen ari gara krisiaren ondorioak egunero ikusten ditugu, ez? Nola ezin dugula ordaindu adibidez argiaren fakturak, eta gu proposatu dugu ez bakarrik hemen, Legebiltzarrean ere bai, eta Madrilen, impuesto desberdinak edo bereziak, bankuei alde batetik, beste aldetik Repsol eta enpresa energetikoei, eta bukatzeko agroalimentario gaiarekin daukagu arazo bat, eta ganantzia hiperhandiak edukitzen ari dira, ere bai beraiek responsabilitatez ordaindu beharko dute. Horregatik guk proposatzen dugu impuesto berri bat beraiei, batez ere oreka bat bilatzeko asmo. Podemosek ja egin du estatuan gasari tope bat jartzea, eta noski ildo horretatik jarraitu behar dela, uste dut. Egin behar duguna da ez bakarrik tope hori jartzea, baizik eta enpresa publikoak ere sustatzea orain arte egon diren enpresei konpetentzia positiboa egiteko eta egitea horiek prezioak jeistea eta guztion onurako kontrol hori edukitzea. Ez izan ere bizitzaren garestitzak baditu hainbat eta hainbat ertz, batzuk fokua fiskalitatean jarri dezakete, beste batzuk bazken urtetan agian energiaz beraz ez asko hitz egin dela, gasa eta barrak horietan ez dakit, hasieran ere gazte aritu dira hor, fokua nun jartzen den ere badu eraginik ez, kanpainan bertan? Gero, nik uste dut positiboa dela, gai hau gai bihurtzea, gai bihurtu izana. Eta evoluzio bat egon da, bere garaian, etzan, hitz egiten zen, energia nuklearraz edo bai edo ez, eta horrela, baina orain hitz egiten ari girena, transizio energetikoaz, gero ezakit benetan kontziente garen horrek suposatzen duen guztiaz, hitz egiten duguna eta mahai gainean jartzen duguna, batzuk hobeto, batzuk urrunago, beste gertuago, batzuk
fokoa jarri ze alor batean, baina nolabait denak saiatzen dira proposamenak egiten norabide batean, nolabait esateko. Batzuk kontraesankorrak izan badaitezke ere, beraz, bueno, ari gara, bentsat, debatea mahai gainean jartzen, itxuraz, alderdi politikoek ere sumatzen dutelako, boto erabaki batzuk ere egon daitezkela gai honen inguruan, eta hori hona da. Programa saltzen ditugunean ez, beti badaukagu ere gaztei begirako zerbait ez, azken urte honetan esango nuke asko eta asko etxe bizitzara begira ez, lotzen dela, beste momentu batzuetan agian edo nik bai izan du sentsazioa lan prekarioarekin lotuta edo fokua hor gehiago izan dela, baina egia da ez, etxe bizitzaren aferari begira, eta hor udaletatik hasita ez badira eskumen ezberdinak elkarlanean ez, sustatu daitezkenak eta Bai, saiatu dira ne ustez alderdi guztiak, ez, gazteen artean botoa bere ganatzen. Eta hori ikusi da, ez, bai, batzuk alkilerrekin proposamenak daukie, beste batzuk bai renta baxuko gazteekin, enpleguarekin, eta, bai da beste neurri olakoak interrail moduan, ez, zelan aipatu dauen Pedro Sánchezek, ez, hori da, gazten botoa bere ganatzeko nahia dagoelako, ez, baina hemengo debatean faltan somatu dut Arabako Foru Aldundian neurri zehatzak. Ze azkenean denok Madrilera begira egon dira, ez, bai Podemoseko kideak eta bai PSkoak, ez, aipatzen gobernuan zer lortu duten, hori ja badakigu, ez, zer lortzen da hemen, edo zer lortuko dugu hemen, ez, azkenean hemen dia hauteskundeak, ez, eta ni badakit zer egiten dauen PSOek gobernuan eta badakit zer egiten dauen Podemosek ere, baina hemen faltan somatzen dut benetako, politika. Egia da ikusten gabiltzala asko kanpaina honetan, ez? Asko bairela ikustenea zer nolako eragina izango duten Madrilen, ez? Edo, zeinoan esan euren alderdiako Madrilen zer egiten duten, ez? Ea favor egingo dien ala ez, eta por bat horra aso jarri, eta listo ez egia da ez, PSE eta PP gehiago mugidu daitezkela ez horren baitan, zeren eta ez dakit ez, PP bati iritsiko zaizkion botoak agian Madrilen gora egiteak eragin handia izan dezake. Bai, egia da, Espainian PP igoko dela Ciudadanosen jetxiaren kontura, ez? Ciudadanosen 2019an atera zituen boto batzukan eta hemen Ciudadanosek oso gutxi zeukan, eta gainera horrez dago merkatu elektorala ondirik, ez? Madrileko gaien inguruan, gauza bada, zuk Madrilen etxe bizitza lege bat onartzea, baina hemen egin behar den debatea, Maialenek ondo esan duen bezala da, nik zer egingo nire udalerrian. Ez? Zein ere programa, ikusi eta Madrilen etxe bizitza lege honek emango dizkidala ahalmen gehiago topea jartzeko alokairu eta baina zer egingo dut hemen. Edo hemen, ni harritzen ez, ulertzen dut Espainiako gobernuko kidea den Elkarrekin Podemos, esaten, guk egin dugu gobernuan gasari topea jarri. Bale, baina Arabako hauteskundetan, Araban zer egingo, Maialenek esan duen bezala, zer egingo dugu, zer egin dezakegu, zer eskumen ditugu, nola joango gara haratago, ez? Hori da noski faltan somatzen dena, eta horre alderdi sozialistak eta Elkarrekin Podemosek ezin dute programa horrekin bakarrik aurkeztu Araban, ez? Baina aldundien gain baden beste eztabaidagai oso handi bat, eta azken urtean bereziki ez, bai erdian dagoena zaintzaren afera da ez, tira osasungintza batetik, baina agian zaintza azkenean ez, delegatu izan dena gehiago bereziki ez arren egoitzetetatik, eta ez, halako zaintzetatik aldundien menpera, ikusi dugu ez, oraindik ere, atzo bertan ez dakite Bizkaikoak baziren greban, zarretzetako langileak, eta tira ez, abar asko galdetu diogu ere zaintzaren inguruan, nire ustez ikusi ditudan programetan eta agian gehiago Gipuzkoa aldean ez, entzun ditute hautagaiak zaintzaren inguruan hitz egiten, debatetan ere ikusi ditut hor proposamen ezberdinak daude ez, Euskal Legea egitea, edo aldundietan ez zaintza batzordak egitea, ikusi ezagunea zer dioten arabarrek. Azken finean, erantzukizuna ez da aldundiarena. Aldundiak lagundu dezake modu batean edo bestean, baina erantzukizuna berez ez da aldundiarena. Nik uste dut, aldundiak zaintzaren inguruan oso apostu sendoa egin duela, lehen aipatu dizuan moduan, uste dut oso garrantzitsua dela pandemiaren ostean ikusi dugun moduan zaintza eredua aldatu behar dugula eta lortu behar dugula egoitzak gero eta gehiago etxearen irudia
hartzea, eta azken finean menpekotasuna duten pertsonak eta zaintza behar duten pertsona horiek haien etxean egongo balira bezala bizi ahal izatea egoitza horietan, eta Aldundiaren helburua eta Aldundiaren proiektua da egoitza eredua bide horretan edo horrela bideratzen. Langilei ordezkariei, gehien bat emakumeak gainera, oso egoera, txarrak dituztela, hori aitortzen dugu guztiok, ez da bidezkoa ia gutxieneko soldataren inguruko soldatak izatea, bestelako lan baldintzak, jasaten dituzten lan baldintzak. Hori esan da ere, aitortu beharrekoa da ere, azken legealdian Foru Aldundiak berak ahaleginak egin dituela Araban hori zuzentzeko. Gu espero dugu, Arabako lehenengo hitzarmen hori, zaintza inguruko hitzarmen hori, lehenengoa behingoz onartu ahal izatea, geroago, elkarrizketa eta negoziazio esparru hori sendotu eta gero, aurrerantzean lan baldintzak hobetzen joatea. Oso balore sozial handia daukate zaintzako lanek, eta sozializok horrekin zinez konpromesu handia. Arabako Foru Aldundiak badu erantzunkizuna kontu honetan ere bai. Zerbitzu sozialak oso importanteak dira, gainera zaintza zerbitzuak eta gainera gaude gizarte baten gero eta zaharrago. Eta zerbitzu horiek beharrezkoak izango dira eta beharko ditugu guztiok, ez? Orduan bi aldetetik. Alde batetik, Foru Aldundiak privatizazio joera bat badu, Araban 4.300 gora badaude plazak residentzietan, eta horietakoa bakarrik 14% dira publikoak. Orduan, privatizazio joera eta privatizazio saiakera egiten ari da nahi eta nahi, ez eta gu horren kontra gaude. Ze azkenean privatizazioa da kalitatezko zerbitzua murriztea, ez? Eta beste aldetik ere, justo pasaren astean aurkezten genuen proiektu bat, ez dakit nola esaten den euskeraz, pero como un hogar de cuidados pertsonentzat, ez? Eta hori da bermatzeko bere kalitatezko bizitza, bukaera arte, ez? Eta beste aldetik, lan baldintzak. Claro, langileen lan baldintzak ez baldin badaude ondo bermatuta, zaintzak gero eta txarragoak izango dira. Ordan gure alde batetik eta bestetik, diputazioak badauka asko egiteko, eta EH Bilduk beti ere jarraituko du horren alde. Zerbitzu publiko baten eta duina baten alde. Argi dago, langileak greban jartzen direnean, gauza on batengatik da, eta beti egiten da horregatik. Beraz, uste dut, langilei beti entzun behar zaiela eta harien alde jarri behar garela. Beraz, hori da betidanik gainera ikusi duguna defendatzen dela alderdinetatik. Zaintza hitz egiterako orduan ez, bai beharginek, erabiltzaileek, mugimendu feministak azken urtetan ez, privatizazioan jartzen zuten ez, arazoaren muin nagusietariko bat, horre aldundiek, ez, externalizatzeak ez, lan ezberdinak badute bai ala bai pisua, ala ere ez, badirudi, guztiek ez diotela horri heldu nahi. Bai, erritu nahu, ez, EAJaren hitzak ez, Foru Aldundiak ez daukola erantzukizunik, ez dakite. Behar bada ez da enteratzen ondo zer gertatzen den edo zer daukon bere baitan. Baina, ikusiko da, ez, azkenean ikusi dugu Bizkaian zelan dagoen egoera, residentzien inguruan, eta euren politikak zelan diesen, Araban bebai antzeko zerbait gertatzen ari da, ez, eta behar bada hor Gipuzkoan zertxo bait gehiago hobetu dute bai langileen kondizioak eta bai greben bitartez, ez? Ezin dugu ahaztu erresidentzian, Gipuzkoako erresidentzian 250 egun baino gehiagoko greba izan zutela, orain dela 2 urte edo gutxiago, ez? Eta azkenean langileei esker hori hobekuntzak lortu dira. Bizkaiko erresidentzia eta Arabakoak ez dute oraindik tratu bat lortu, bai enpresekin eta bai Foru Aldundiekin, eta ikusiko da zer egongo da, baina nire ustez alderdi politikoek erantzukizun asko daukie. Eta euren eskutan dago, bai erresidentzian da zen pazienteen eta bai langileen bai bizitza hobetzea. EAJko Arabako zerrendak da ez, hasten zen esaten pandemiatik ona iritsiz den
arazo bat badela, ez? Eta, bueno, tiraia da EAJ, ez? Kargu ezberdinetan izan Jaurlaritzatik edo, ez? Beti, foko apurrat, bai langile faltan, ez? Zein pandemian jarri izan dela, eta tira, ez? Baude erakusle nahikoa, ez? Pandemiak, erakutsi egin digula, ez? Zer zegoen hor, baina arazoa aurretiagotik ere bazela. Era bat ados, imaginatzen duzu hor greba epatu baino, greba orokor bat zaintzan ere moan ez residentzietan bakarrik. Baizik zaintzari lotutako lan guztietan etxean ere, greba bat emango balitz, ze pasako litzaioken herri honi, ezta? Eta hortik ateratzen da ondorioa, ze garrantzitsua dan zaintzaren kontu hau, ezta? Eta hor epatu da emakumeen gai hori, baina, karo, hemen gauza asko aldatu behar dira. Kontua ez da emakumeak, emakumeek baldintza hobeak izatea zaintza egiteko, baizik, zaintza demokratizatu egin behar da, zaintza lehentasunezko zerbait bihurtu behar da, prestigiatu egin behar da noski, eta gero ikusi behar da, zaintza lan horiek modu ekitatibo eta demokratiko batean gizartean asumitu behar dira, kolektiboki, komunitarioki, politikoki. Ze batzuetan ere erabiltzen da, emakumen kontua zaintzari lotuta, azkenean betikotzeko, esan nahi dute errealitate bat, edo desberenkeria estruktural errealitate bat. Eta horrekin ere oso kontu zibili horrela, ze batzuetan eskuinak ere egiten dituelako horrelako ekarpenak eta horrelako diskursoak. Zaintza gauza asko dira, zaintzak ondorio asko ditu, zaintza errentagarria da, esan nahi dute sozialki eta maila askotan da errentagarria zaintza, eta horregatik iruditzen zait, importantera lehen lerroa. Iruditzen zait gaudela oraindik zaintzen prehistorian edo, politikoki. Gaude ikusten ari gara lehenengo aldiz, eta baude alkateak, ja ikusten ari garena, bere kanpainetan esaten ari direnak, urrengo legegintzaldia, zaintzaren legegintzaldia, hori oso positiboa eta baikorra da, baina oraindik gaude hori, prehistorian. Egia da, eztanda egiten duela agian, ez, pertsonerik edo zaharrenekin, ez, eta horrein agertzen dira erakusleak nola askok etxean zainduak gura duten izan, aukera gutxi dira horretarako, ez dago halako politika egonkorrik edo ez, askorik martxan, baina tira, ez, zabaldu egiten da beste hainbat esparrutara zaintza, eta egia da, ez, agian udal programetan eta asko ari dela erabiltzen, eta tira, ez, zerna aipatzen nuen, ez, ikusi ditudalako, plan asko eta asko agian zartzaroari dedikatutakoak. Hiela da, ez. Bazu udaletxe batzuk non ja daukie laguntza bat, familiarrei euren nagusiak etxeetan zaintzeko, eta hori egokia da, ez. Azkenean, zaintza beti behar dau soldata bat, eta lan bat dalako, ez. Eta, orain arte egin dugu badoainik, ez, familiarrek, bai nagusiak eta bai txikiak esan du izan ditugu gure familian artean, ez kobratu barik eta inungo kondizio hori gabe, ez, eta azkenean hori gizarte osoaren arazo bat izan da. Eta orain, arazo hori konpondu nahi izatea oso albiste hona da, ez, gauzia da nola. Zer sartu behar dozu zure etxean, adibidez, esaten dut nagusia etxean zaindua izan nahi badau, zer ekarri emakume bat, gainenak emakumeak dira, ez, 2 ordu eta gero emakume hori korriketan famida beste etxe batera eta gero beste batera eta holan beregun osoa etxesetze pasa eta miseria bat kobratzen, azkenean hori ikusi beharko da, ez, eta egia da, horrelako neurriak eta neurri egokiak baldin badia, ondo, ongi etorriak dira, ez, baina azkenean ikusi beharko da, eta ondo zaztu beharko da programa bakoitzak, ez, eta ze enpresa da zen justo kontratazio horietan egiten dituztenaz, ez, eta saiatzen ez privatizatzen, hau da, udalak eta bai foru aldundiak horrelako kontratazioak egiten baditu, bertako langileak eukitzea eta ez enpresa esterna batzuetan, ze azkenean horrek egiten dau langileen kaltea. Uste duzu hau badela gai bat, ez dakite, bozka bat edo beste matera bultzatu dezakena herritar bat, izan ere, justu, ez dakitez, lehentxago gaztez aritu gara hitz egiten apur bat, eta egia da azken 4 urteetan, ez, bazteria edo asko aldatu dela, eta gian aleixiak egitera, edo bozka nora joan daitekeen, ez, zail dugula esaten, baina tira, ez, mugimendu feminista bada, azken urteetan jende gehien mobilizatu duena, eta justu ez, eta aipatzen genuen zaintzaren greba hori erdigunean jarrita erabaki dezake?
Nik uste baietz, nik uste zaintza bezalako gai batek gero eta eragin handiago izango duela, eta hori aurreikusi dezakegula, agian baikorra naiz, ez? Baina iruditzen ze baietz, eta ikusita ze gizarteragoa zen, eta ze demografia daukagun, eta ze sensibilidade dagoen ere, ezta? Gai hauekiko, eta ze beharra dagoen ere, nik uste dut baietz. Nik uste dut, zaintzaren inguruan gauzak proposatzeak botuak eman baino, nik uste dut, gai honi heltzen ez dion proposamen politikoa izango dela geldituko dena kanpo. Eta oran, ondo gelditzeagatik besterik ez bada, gero eta gehiago entzungo ditugu, alderdi eta sigla guztiak, zaintza zizketan, ez da? Eta, iruditzen zait, horrek ematen digula, neorgailua gero, askotan geratzen den bezala, politika errealak ez balin badatoz bat, debate publikoan jarri dugun gai batekin, horrek distantziamendua, haserrea eta bestelako sentimentu batzuk sortzen ditu gizartean. Oso lotuta dago bebai osasungintzarekin bere horretan ez behintzat kudeaketa moduak, ez, norabide berdinean ikusi ditugu gurean, eta uste duzu horrek, justu ere ez, greba daude deituta osasungintzaren esparruan kanpainaren erdian, nolako eragina izan dezake horrek ez agian badaune honetan, bai Eusko Jaurlaritzatik hasita ez, berantza begira, arazo poltoloenetariko bat, jendeak gehien asarre bai agertzen dena, ez? Beste batzuk agian, ez dakitan tabernetan esplaiatuko diren kontuak, baina zaintza eta osasungintza, ez da, badira ja, maila potolo bat hartzen ari direnak. Bai, hori da, gizarteak pairatzen ari dalako, bakoitzak beria, ez? Ikusten da medikura joaten diezen bakoitzean, zelan dagoen euren ambulategiak eta zelan dagoen ospitaleak, ez? Baina azkenean, nire ustez, gai hauek lehengo maira edo lehengo lerrora heldu dira, ze azkenean langileak eta gehien bat emakume langileak mobilizatzen hasi dira, ez? Eta azkenengo 10 urteetan emakumezko mobilizazio gehien ikusi izan dugu, ez? Eta bai osasungintzan eta bai bai egoitzetan, ze azkenean behar bada naiz eta betidanik prekarizazioan bizi izana, orain konturatu dira horrekin hori ez dela justua eta horrekin bukatu beharko dugula noiz baitez, eta euren esku dagoela bebai kalera irten eta borrokatu, ez? Eta hori egiten dago asko, ez? Eta ez bakarrik gizarte aldaketa, baizik eta boskatzerako orduan jendeak jakingo dago, ez? Zelan da zen nire etxe pareko egoitzak edo zelan dago ambulategia edo zelan da zen, zergatik da hainbeste eta hainbeste langileak kaleetan eta grebetan, hori ikusiko da, ez? Bai, ez, ikusi beharko dugu, baina ez, alderdiek, zein udal eta bestelako lekuetan olako erabilpena egiten den horrena, ez da, izan ere hasi gaitezke esaten, ez, osasun zentro berriak irekiko ditugula, ez, baina hor da kontinente eta kontenidoan arteko, desoreka edo eta oreka ikusiko dugu, eskerrik asko Biegar gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. A ver, chavales.